Egunon, eta ezer baino lehen, ongietorriak Usurbilea, eta ongietorriak jakin jardunalditara. 5 urte, bete ditu jada Usurbilgo udala, UEU eta jakinen arteko elkarlanak, eta guk balorazio ezin hobea egiten dugu orain arteko bideaz, emaitza oparoa izan da, bikaina izan da, eta guretzat ohore bada unibertsitate ikastaro bat, edo unibertsitate ikastaro baten kokagune izatea gure herria, ezagutzaren, jakinminaren eta kulturaren topaleku izatea Usurbil, eta nik uste, eta humiltasunez diot, lortu dugula jakin jardunaldia euskal kulturaren mapan kokatzea, eta euskal pentsalarien erreferentziazko hausnarketa gune bilakatzea. Eta lorpen edo arrakasta horren atzean jende askoren lana dago, jende askoren konpromisoa, eragiletza, ilusioa eta kemena dago. Eta oroz gainetik gaur baten aipatzeko lizentzia hartuko dut, Juan Mari Torrealdairena. Uztailaren 31 beteko bai da urtebete Juan Mari joan zitzaigula, eta gizalegezkoa da gaur bere izena eta izana gogora ekartzea. Han eta hemen utzi baitzuen bere arrastoa Juan Marik, eta horien artean, honako egitasmo honetan, ez? 2017an egin genuen 3 erakundeon estraineko jendaurreko agerraldia Usurbilen, hitzarmena iragartzeko, eta antzen Juan Mari Torrealdai, Lorea Agirrerekin batera, jakinen ordezkari, eta egitasmo eder honen sustatzaile gisa, ez? UEUren barruan antolatzen den jakin jardunaldia, Usurbilera ekartzeko arrazoiez mintzatu zen orduan Lorea, eta zioen Usurbil badelako nor gure kulturgintzaren memorian eta iruditerian duen lekuagatik. Eta Juan Marik bere aldetik lankidetza eredugarritzat jo zuen herria eta unibertsitatea, jakintza eta jendea batzeko orduan hilo interesgarria irikitzen zuelako. Juan Mari zendu herritan Lorearen hitzak dira honakoak. Torrealdai taldetasun bat da. Bestekin lankidetzan jarduteko gaitasuna eta egitasmoak, egiturak, beti egiturak sortu arteko honik ez zuela. Oinarria jartzen, aldamioak altxatzen, hainbat eta hainbat egitasmotan. Eta lehen esan dudan bezala horietako bada, UEU, jakin eta Usurbilgo udalaren arteko lankidetza esparrutik eratorri den jardunaldi hau. Usurbil euskal kulturaren altzo izan zedin nahi zuen, eta uste dut lortu duelakoan nago. Eta gaurko argazkia, aurtengo jardunaldi mamitsu hauek, horren lekuko. Mila esker beraz, eta bihotzez. Usurbil bada nor kulturgintzaren iruditerian, eta bada nor ere ekologiaren iruditerian. Horregatik, guri ere ilusio berezia eragiten digu jardunaldi honetara gaia ekartzeak, eta nola ekarri gainera, ez? Osasunaren eta ingurumenaren zaintza ardatz, hondakinen kudeak eta osasungarri, eta arduratsua jartzen lehen herria izan ginen, eta helburu horretan darraigu Usurbil 00 herri bilaka dadin. Desazkundea beste biderik baden, galdera handiari erantzun nahian, hariko dira 2 egunetan 16 hizlari, 3 ikuspegi uztartuz. Zientzia, begirada soziopolitikoa, eta lekuan edo tokian tokiko alternatibak. Eta alternatiben artean, edo mahai inguru horretan, Usurbil 00 ereduak ere izango du bere tokia. Eskerrik asko beraz, eta gozatu, guretzat plazerra da. Mila esker. Egunon, ongi etorri, eta Udako Euskal Unibertsitatetik nire interbentzio honetan 3 puntu
hiru puntu markatu nahi ditut. Lehenengoa azpimarratu nahi dut aurrez aurrek egiten dugula jardunaldi hau eta udako ikastaroak. Euren jardunean online irakaskuntza gero eta presentzia handiago dauka, gero eta importanteagoa da, baina nonbait Euskal Unibertsitatearen inguruan giza komunitate bat sortu nahi badugu, aurrez aurrekoa oso importantea da. Mariluz Esteban irakasleak hainbatetan esan digu, aurrez aurrekoa presentziala politikoa dela. Oso beste eragin maila badaukala. Eta guk badakigu, udako Euskal Unibertsitatearen zenean funts horretan, aurrez aurrekoa interdisciplinaritatea oso importantea dela. Presentzia honekin ideien elkartrukea erraztu egiten da. Presentzia honetan irakasle eta ikasleen arteko paperak pixkat lausotu egiten dira. Ikasle bihurtzen da irakasle, irakaslea bihurtzen da ikasle. Ideien trukea errezagoa da hemen. Ikusten baduzu, aurrekoak nola entzuten duen, nola erantzuten duen ateratzen diren mezuen aurrean. Beraz, hori. Pandemia garai honetan, UEUk egiten du apostua aurrez aurrekoaren alde, eta emaitzak ona dira. Beti ere, noski, distantziak eta neurriak errespetatuz eta aurrera ematen. Bigarrena, hemen kontekstualizatu nahi dut gaurko jardunaldi hau udako ikastaroekin. 23 eskaintza egin dugu, ja bukatzear dago, eta 23 horietan 5 izan dira jardunaldiak. Jardunaldiak oso ondo dabiltza, balio dute gogo eta aurrera ateatzeko. Lehenengo jardunaldia izan zen ekainaren 23an edo, eta aur planteatu genuen gogoeta bat, fuerte bat, eta honekin lotuta dagoena, gaurkoarekin lotuta dagoena, ez? Eta orduan zen unibertsitatea eta herrigintzak. Zentzu bietan, herrigintzatik unibertsitatera eta unibertsitatetik herrigintzara. Eta beste jardunaldi batzuk izan ditugu, bai da hizkuntzalariena, dokumentalistena, baita euskalgintzarena ere, oso importanteak, eta hasi ginen jardunaldi batekin, bukatzen dugu azken 2 egun hauetan jardunaldi honekin. Eta lehenengoan komentatzen genuen bezala, herrigintza eta unibertsitatea hemen jakinekin biltzen garenean honetan hori nabaritzen dugu. UEUk hori izan nahi du, herrigintzari erantzunak ematen dizkion unibertsitate mailako erakunde bat. Eta horrelaxe ikusten dugu jakin ere. Eta horregatik dinot oso lotuta daudela hasierako eta azkeneko jardunaldian hemen. Iruñean galdetzen genuen posible da herrigintza, herri erakundeak eta akademia hurbiltzea, bildu daitezke bi kontzeptu horiek, nola, unibertsitate formalak batzutan baztertzen dute herrigintza, eta guretzat importantea da. Orduan, besterik gabe, 3. puntua da eskerrak emotea. Eta eskerrak emoteko orduan, lehenengoz, esan behar da, mahai honetan gauden 3 elementuak alkarrekin landuta lortzen dugu konposatu oso importante bat. Emaitzak asko hobea dira. Jakinekin eta Usurbileko udaletxearekin 5 urtetan landu duguna oso importantea da, eta gure traola udako ikastaroetan da elkarrekin. Bat gehi bat, berdin 4 edo berdin 5. Eta
eskerrak eman behar ditugu ere UEUko langile guztiei. 21 langile daude UEUn, eta esker 23 ikastaro jardunaldi hauek aurrera joan dira, eta ikastarora gatozenean bakarrik orduratzen gara, entzuteaz eta parte hartzeaz, baina atzetik lan handia dago, eta benetan eskerrik asko bihotzez hau dana egiten duzuelako, eta batzutan ikustezin zaretelako paper horretan. Eta Agurtxanek esan duen bezala, hemen dago beste persona berezi bat eskertzeko, eta da Joan Mari Torrealdai. Joan Mari Torrealdai, zu honen sortzaile izan zinen horri, Gernikar eta Usurbildar horri, mil esker, landu nahi dugun gogo eta giro hau betidanik landu izan duzulako zure bizitza osoan, eta hemen guk lekuko hori hartzen dugu tartean gaur jardunaldi honetan. Eskerrik asko bihotzez, eta besterik gabe hitza Loreri, antolatzaileari. Egunon, ongi etorri guztioi, placer bada, Usurbilgo udalarekin eta gurekin antolatu izana, eta zue guztiok hemen ikustea, ustegun goiz honetan. Entzuten da? Bai, orain bai? Ongi etorri, berriro ere. Eskerrak ematea besterik ez, UEU gabe eta Usurbil gabe hau ez litzateke posible izango, eta lan asko dau, UEUko langile guztiei mil esker, zein errez dan zuekin lan egitea, eta, 5. urtez hemen gaude, eta, ekologiaren gaiarekin esango dugu, naiz eta ekologia, izenburuan bertan ikusten duzuen bezala gauza gehiago da, ez esatearren, ia osotasun baten ordezko izan daiteken auzi badela, ez da. Gai honi heltzeko gogoa, badira urte batzuk bagenituela. Eta bereziki, Usurbilen hasi ginenetik, ez da. Ze Usurbil, Agurtzanek esan duen bezala, Euskal Herriko ekologiaren mugimenduan edo planteamentuetan bada leku esanguratxo bat, ez da. Atezateko proiektua hemen hasi zen, okerrezpanago aurten 12 urte, eta bestalde, erraustegia herrian bertan dute. Ez da, orduan beti izan da, auzi, konflikto eta alternatibak sortzeko eremu bat, ez da. Eta benetan leku interesgarria eta aintzindaria, ez. Beste urte batzutan ere planteatu izan dugu gai hau, baina, aurten iritsi da. Eta aurten iritsi da, pandemia urte gogor bat eta gero, edo oraindik ere pandemian gauden giro honetan, ez da? Eta zer esanik ez ekologiaren gaia eta naturaren eta ustiaketaren eta gai hori ez dago aparte pandemiatik ere, ez da? Horre sustraietan da sorkuntzan segurazki. Arrazoiak eta zer gertatzen den hor, badago zer esana eta badago lotura. Gustatuko litzaiguke ikastaro hauetan, ni personalki bereziki ikastera nator, ni gogoan dut atzo goratzen itzan, nire lehenengo militantzia, esan nahi dut, 13, 14, 15 urtekin herrian, hasi ginean mugitzen ekologian izan zela, baina, gero jautzen genuen, naiz eta jakin beti hor egonda, baina, pasaginan beste gauza batzutara, euskararen mundura, edo beste leku batzutara, baina lehenengo zera, lehenengo zure nera bezaroko min hori esatezunik zenen alde egingo dut, mundu honetan planetaren alde egingo dut, ez? Hori iruditzen zitzaigun. Eta egia da, pulsio hori beti gordetzen duzu, baina gerora ni urruti ibili naiz. Orduan ni ikastera nator bereziki. Esan bezala, jardunaldiak hiru mai ditu, esango dugu, gaur goizekoa, zientzialarien eskutik etorriko zaigu, eta uste dut hor gauza asko dauela ikasteko eta elkarlotzeko eta horrelako panorama bat. Aldi berean makroa, baino aldi berean segurazki baita ere mikroa nola dagoen jakiteko. Gaur arratsaldeko saioa izango da pixka bat esango dugu
pentsamendu soziopolitikoan edo, ze kontestu, goizean ere horrelakoak egongo dira, seguraski, baina pixka bat ze kontestu, ze pentsamendu, ze marko eraiki ditzazkegu gauzak egiteko, agroekologiatik edo ekofeminismotik edo justizia ingurune justiziatik edo mugimendu sozialen ekarpenetik baita ere. Eta bihar goizean saiatuko gara lekuan leku eta agian txikian, baino ez hain txikian ere, hainbat alternatiba eremu diferentetakoak ikusten Euskal Herrian une honetan martxan daudenak. Eta hortik, galdera potolo horri, desazkundea beste biderik badago, egia da, galdera hau planteatzen genuela jakinen oso modu inozentean eta ingenuan, esan nahi dut, arazoa eta auzia ikaragarri konplexua dela, eta, desazkundea beste biderik badago, orokorrean planteatu liteke, eta gian erantzuna da ez edo bai, nik uste dut debate hori ere badagoela zientzian eta ekologiaren munduan, badagoela debate hori, zer dan transizioa, zer dan desazkundea, zer dan jasangarritasuna, zer dan azkundea, hori badagoela, eta erantzuna ez dela sinplea izango, eta galdera honek gero ondoren du beste galdera bat, orokorrean eta personala eta kolektiboa eta da, eta nondik hasiko gara, zer egin dezakegu bakoitzak, edo zertarako pres gaude, edo, bai? Orduan, ez da galderari erantzungo diogun, baina gutxienez auzia ireki, edo gure artean hitz egin, edo uste dute abiadura polit bat izan litekela. Kafea izango dugu gaur eta bihar, bazkaria ere bai, eta hori izango da, hementxe kanpoan irten, eta hementxe dagoen aterpean, kanpoan egingo dugu, komunak handituzue, distantzia gorde, maskararekin egon behar dugu, tamalez hemen, eta bazkari orduan ikusiko dugu elkar arpegia, baina bitartean asmatu inberko dugu, nolakoa garen bat eta bestea, eta besterik gabe hasingo gara jardunaldiekin, eta eskatuko diote Unai Paskuali, mahaira igotzeko,